luzero irrifarra. Ahoan, ahoan, nekea eta negarra. Alboan, alboan, egunak mendea, dirudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo bestela. Laztu beta dap-tap, elkarriekin dap-tap, airean goaz. Zuk nirekin dap-tap, nik zurekin dap-tap, kolorsala izango da. Guztiek erantzuna. Ahoan, ahoan, baina nire itzala. Alboan, alboan, egunak mendea, dirudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo bestela. Laztu beta dap-tap, elkarriekin dap-tap, airean goaz. Zuk nirekin dap-tap, nik zurekin dap-tap, kolorsala izango da. Laztu eta dap-tap, elkarrekin dap-tap, airean goaz. Zuk nirekin dap-tap, nik zurekin dap-tap, kolorsala izango da. Bidea hasi da, zulotik argira, batera goaz. Goruntza begira, eutsi eta tira, erori bestela. Laztu eta dap-tap, elkarrekin dap-tap, airean goaz. Zuk nirekin dap-tap, nik zurekin dap-tap, kolorsala izango da. Menua. Urte betetxeak. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Berrapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Ongi etorri gaurko irratzaiora. Gaur, martxoak 12, 6. mailako B taldeko ikasleak arituko gara hizketan. Hemen mikrofonetan Laia eta Naomi ari gara aurkezten lanetan. Gaur ere irratsaio polita daukagu. Belarriak zabaldu eta adi egon. Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Lander. Naomi. Josef. Eta Peio gara. Eta zer ekarri diguzue? Txiste batzuk kontatzera gatoz. Bata beste baino barregarriagoa. Kontuz, atragantatu gabe, Aurrera. Nahi duzue txiste luze bat kontatzea? Bai. Luze, luze, luzea? Bai. Luze, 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 luzea? Bai. Bak kontatu dut. Zer esaten dio zozoak beleari? Ikurbeltz!
Zer esaten du mahatz batek ispiluan begiratzen denean? Mahatza! Zertan daukate atza eskopeta batek eta okin batek. Eskopetak egiten du pun eta okinak egiten du pan. Oso ondo, lan ederra. Prest ditugu urrengo partaideak. Nortzuk zarete? Alain, Sabrina eta Irin gara. Eta zer ekarri diguzue? Urrengo egunetan gure eskolan urteak nork beteko dituen esatera gatoz. Lehengo aur hezkuntzakoak esango ditugu eta onderen lehen hezkuntzakoak. Apirilak 9tik 29ra ikasle hauek beteko dituzte urteak. Aur hezkuntzatan Rajaf, Araiak, Yasminek, Yasminak, Ainarak, Andrak, Jadek, Montserratek eta Anak. Zorionak! Lehen hezkuntzako Joelek, Anaisek, Aiak, Taimurrek, Williamek, Kevinek, Naomi Baldezek, Julenek, Melaniak, Naomi Puantzirrek, Almak, Nioumak, Julenek, Davidek, Zuzesek, Zarak, Xabierrek eta Amalek. Zorionak! Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Prest daude urrengo esatariak. Nortzuk zarete? Yusef, LH, 2A gelako ikaslea gara. Zuzeneko elkarrizketa bat egingo dugu. Aurrera, nahi duzuenean. Mau irakasleari elkarrizketa bat egingo diogu. Mau gure eskolako musika irakaslea da. Galdera batzuk egingo dizkiogu hobeto ezagutzeko. Ea zer kontatzen digun. Primeran, eskerrik asko. Prest daude urrengo esatariak. Arratsaldeon, Mau. Arratsaldeon. Zein da zure benetako izena? Benetakoa, bai, Maugosa. Edo, oraindik luzeagoa, Maugosata. Baina Mau deitzen didate eta beste leku askotan Maka, Goska, Goja, Mau, eta inork Maurizia ere deitu dira. Nungoa da izen hori? Izena poloniarra da. Nire aita poloniarra zelako. Baina nire amari gustatzen zitzaion izena. Izena nire amak hautatu zuen. Zein urtetan jaio zinen? Nun jaio zinen? Ze urtetan hori sekreto handia da. Aspaldi. Aurreko belaunaldian. Haulan, aurreko mendean. Wifirik ez zegoen, internetik ez zegoen aro batean. Zein lekutan bizi zara? Ni orain bizi naiz Donostian, Egiako auzoan, Tabakalera eta Kristinanea parkearen inguruan. Munduko beste leku batzuotan bizi izan zara? Ui bai,
batez, biez, hiru, Donostin, Euskal Herrian, bizi izan naiz Polonian, bizi izan naiz Inglaterran, eta bizi nintzen txikitan Afrikan, Kongon. Eta egon nintzen gero Kenian ere bai, denbora bat bizitzen. Zein da gehien gustatzen zaizun lekua? Lekua. Bueno, Donosti asko gustatzen zait, Gorbei alde asko gustatzen zait, eta gustatzen zait Menorkako irla, asko. Zenbat hizkuntza dakizkizu? A ber, utzi pentsatzen itxoin, Euskera, bai ez? Euskera, gaztelera, inglesa, poloniera, frantsesa ulertzen dut asko, da txikitan egiten nuen ondo, eta egon nintzen japonieraz ikasten denboratxo batean, baina ahaztu zait. Baina, bueno, igual badaukat hor, igual gogoratzen dut pixkat. Zein da gehien gustatzen zaizun janaria? Janaria, tortilla patata, kroketak, janari japonierra, sushia, mexikarra asko gustatzen zait, eta gero badago sopa bat Polonian egiten dena remolatxakin, da hori asko gustatzen zait. Txikitatik gustatu zaizu musika? Txikitatik gustatu zaizu musika? Bai, txikitatik gustatu zait. Gure etxean beti jotzen genuen piano, gitarrak, dideriduak, tamborrak, denetatik jo dugu, eta txikitatik gustatzen zait. Ze musika tresna jotzen duzu? Ni jotzen dut gitarra pixkatxo bat, biolina asko, viola asko, jenbeak jotzen ditut ere bai, trikitisa ikasten ari naiz, pixkatxo bat, eta ari naiz ikasten ere bai, erdiaroko trompeta berezi bat, korneto deitzen dena, helatua bezala, baina ez da jaten, jo egiten da. Zenba musika tresna kasotxean? Etxean? A ber, hasiko naiz kontatzen. Biolinak, biolak, harmonika bat, gitarra bi, bajua, tromboia, Indiako biolin bat, sarangi bat, deitzen da, sarangia. Kornetoa daukat, txirularen bat, ui ama, eta ez dakit zerbait astu dut, seguro, baina marakak eta horrelakoak bai, asko, bai, pila bat. Inoiz eman duzu musika kontzerturik? Bai, asko, eman dut. Mundu guztitik kontzertak eman ditut. Eman ditut Mexikon, Korean, Estatu Batuetan, Euskal Herrian, Kursalean ere bai, Madrilen, Bartzelona, Parisen, bai pilo bat. Inoiz irratian edo telebistan agertu zara? Bai, arratsaldeko badakizue bi basuek. Badago arratsaldean programa bat eta hor agertu nintzen baten, beste baten EITB-ko lako elkarrizketa batean, beste batean Frantziako telebista batean, bai, pare bat aldiz bai. Eskerrik asko, Mau, interesgarria izan da zurekin hitz egitea. Eskerrik asko zueri, zuen galderak izan dira oso interesgarriak. Hurrengo batera arte. Primeran, eskerrik asko. Prest daude hurrengo esatariak. Nortzuk zarete? Kaixo guk, Luka, Kevin, Niko. Eta zineia gara. Eta zer ekarri diguzue? Ezetx asmatu, tarte aurkeztuko dugu. Aurrera ba! Jolasteko prest bazaudete, zabaldu belarriak, gaurko galderak elkarrizketan esandako ingurukoak dira. Aurreko asmakizunaren irabazlea hauek dira LH2ko Andrea eta LH4ko Lur dira. Hona hemen aste honetakoak 1, 2 eta
du mailantxako, nun jaio zen mau, berriro esango dut. Nun jaio zen mau... Lau, bost eta 6 mailakontzat zenbat urte ditu mauk. Errepikatuko dut zenbat urte ditu mauk. Erantzuna baldin badakizue postontzira sartu eta datorren astean adi egon irabazleak zeintzuk diren jakiteko. Goizero irrifarra. Ahoa, ahoa. Nekea eta negarra. Alboa, alboa. Egunak mendea, dirudi ordea. Zorionak kartzela, bihurtu zorrela. Hautatu bidea, badago aldea. Erori edo estela. Aztu beta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goa. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Guztiek erantzuna. Ahoa, ahoa, baina nire itzala. Alboa, alboa. Egunak mendea, dirudi ordea. Zorionak kartzela, bihurtu zorrela. Hautatu bidea, badago aldea. Erori edo estela. Aztu beta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goa. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Kita bat. Lehengo, bigarren, hiru, mailantxako, asmakizuna, txikitatik gustatu zaizu musika, Oso ondo, eskerrik asko. Beno lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustora aritu gara zuekin. Kanta polit honekin uzten zaituztegu. Eskerrik asko, entzute egon zarete guztioi. Azken abizua. Ilabete honetako abestia Euskal aldikoa da. Eskerrik asko, Marile asko! Auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzezitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezitz,
goska